Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri berriz ere herriz herrira. Gaurkoan Auritzera etorri gara, Nafarroa garaiko iparraldean kokaturiko herria. 200 biztanle inguru ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herrian zenolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Auritz ezagutzen. Kaixo, egunon, Joseperen bila nabil. Zoizara? Kaixo, Pablo Guillén, Salaba Telebistakoa. Zer moduz, Josepe? Ongi. Ondo, bai. Zera, beraz, Josepe izan da, Auritzeko alkatea zara zu, ezta? Bai, alkatea naiz. Bueno, kontatu pixka bat, Josepe, anora ekarri dituzu. Hemen udaletxean, hemen geratu ginen, eta... Zure lantokia, ezta? Hori da, bai. Pasako gara barrura, beraz, Josepe, bai? Bai. Zure atxetik, mila esker. Eta zenbat, horko hori zer da, Josepe? Hori da, zuak itzaltzeko, bomba intendioz, bai. Txinako zu Eta itzalean. badu historia berezi bat. Parisko alkatiak bidali zuen. Parisetik Auritzera? Bai. Ostras, ze kategoria Auritzen, Bai. Eta zenbat denbora dara mazu Auritzeko alkate bezala, Josepe? Bueno, lehen 8 urte izan nintzen, gero 4 urte nintzen egon, eta, bueno, orain ja bi gehiago. Osea, 10 urte total urte. Bai. Eta, bueno, ja... Esperientzia daukazu ja orduan. Bai. Bueno. Zen, mendik eseriko gara, Josepe? Pues bai, Bi aholki hauetan adibidez. Bai. Perfecto ba. Bai. Puntuala izan zara, Bai. Bueno, Josepe, hemen udalean lasai eserita gaudelarik, galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan dizudan bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan, kasu honetan Auritzen, zenolako eragina izan duen, ezta? Beraz, Josepe, Auritzeko alkate bezala, egin nahi dizudan lehenengo galdera da, ea COVID-ak Auritzen zenolako intzidentzia izan duen, ea kasu asko egon diren, eta bar. Bueno, pues kasu, bueno, claro, populazioa oso baxua da, eta, bueno, hori nabaritzen da, no? Ba, hori alde batetik, baina bestetik kasu gutxi izan dira, Auritzen. Brote bat izan zen urtarian, hor erresidentzia batean, eta langileak batzuk Auritzekoak dira, eta familia horiek pasatu dira, no? Baina besteak ez. Gero ze pasatzen den, nola hain gutxi garenez, bueno, pues hori badu ere abantaila bat, no? Kontrolatzeko eta hori norekin izan zara, hauekin, venga, posale, pum, zuek konfinatutak, pum, claro, Iruñan adibidez edo hiri batean ezin duzu norekin, jo, pues, Bilabesan, joan naiz eta, bueno, Bilabesaz beteta, no? Osea, bai, ulertzen, hemen denak ezagunak gara eta hori nabaritzen. Hori abantaila da zuen partetik. Hori da, bai. Eta, Josepe, pandemiak izan duen eragin sozialaren eta ekonomikoaren inguruan, zer esan aldi dazu? Bueno, aldaketa bat izan da, hori bai, Auritz, bueno, pues turismo edo badu zama handi bat, betidanik, ez da gaurkoa, hor dago Santiago bidea, baina ere, bueno, pues ere beste gauzak, no? Turismo de naturaleza edo, bai. Eta, bueno, claro, hori dena moztu zen, pum. Orain berriz hasten da pixka bat mugitzen, baina, bueno, poliki eta... Ikusi ditugu erromesak onako gutxi, oraindik gutxi daude, bai, baina, bueno, hasten dira, no? Hori da garrantzitsua, hori seinale hona da, ez da? Bai. Eta, Josepe, zu Auritzekoa izan da, somatu zenuen batez ere pandemiaren hasieran psikosi orokortu hori, izugarrizko beldurra biztanleriaren artean, edo hemen desberdina izan zen, azkenean herri txikia izan da eta esan duzun bezala gutxi gora bera guztiak ezagututa? Bueno, a ber, hori denok eduki dugu, no? Hori beldur hori, no? Batzutan, adibidez, karo, hor daude telebistak eta botatzen eta, klaro, beti entzuten, eta etxean, eta dena, karo, desberdina da. Bueno,
auritzeko populazioa edo biztanleak adinekoak dira, osea, de riesgo, bai. Eta, karo, pues hori beldurtzen da, baina hasieratik hasi ziren sare batzuk, bueno, pues adibidez konprak edo erosketak egiteko eta hori, bueno, ez bakarrik udalen partez, baina ere badago mankomunitateen partez, ez bakarrik auritzen, herri guztietan. Osa, bolondresak eta... Bolondresak, bai, eta, bueno, pasatu da, bueno, desberdina da, bai, Iruñan eta herri batean, baina, bueno, beldur hori ere eduki dugu, bai. Eta zera, bueno, Josepe, esaten zenean, turismoa jaitsi edo denbora batean zehar desagertu inkluso dintzela, ezta? Horrek ze nolako moduan eragin zion herriko negozioi, ostalaritzari eta? Bueno, pues itxitak, bai ostalaritzak, bai landaetxeak, hotelak, denak itxitak, eta, bueno, claro, pues galerak ere hor daude, claro, bueno, pues badaude neurri batzuk hori, bueno, pues pixka bat berreskuratzeko, ez auritzen partez, baina bai Nafarroko gobernuaren partez, eta hori da irten bidea, a ber, bai. Eta udalaren partetik zenolako neurri hartu ziren pandemia kudeatzeko eta? Bueno, hori egun batetik bestera, egenekien zer, osea, egenekien orokorrean, eta, bueno, nik ez dakit, nik ez naiz espezialista, eta batzutan, no? Bueno, pues zer egin. Bueno, pues hasieran adibidez, bueno, pues itxi dena, adibidez frontoia, itxi genuen, bai frontoia, bai kulturetxea, bulegoak dena itxita, eta gero zen neurriak, pues desinfektatu. Baina nola desinfektatu? Pues gela leku guztietan, ez da? Hori da, baina adibidez nola herri batzuetan nola hasi ziren traktorekin botatzen, lixia botatzen eta hori? Bueno, pues guk auritzen ez. Guk adibidez, bueno, herri guztietan bai, baina auritzi izan ezik, guk pensatu genuen, pues hori ez du balio zertarako, ez dakit, eta azkenean, bueno, pues bai motxila batekin, alguazila, hor zegoen, desinfektatzen kontenedoreak eta hori. Gero, bueno, pues hori mankomunitatetik, gizarte soziala da. Bai, segurantza soziala edo. Bai, segurantza soziala, nola ere, maskarillak eta hori nola hasieran genuen ez da ezer, bueno, pues hasi ziren ere sare batzuk egiten eta banatzen, karo, festak adibidez, hori gauza horiek denak... Bertan bera, ez da? Bertan bera, eta aurten ere, bertan bera. Eta, bueno, pues hasi ginen beldurrekin ere, pasaden udan, pues gauza batzuk egiten, baina, bueno, pues manso eta hori neurriekin. Bai, altzen enean, ez da? Bai. Eta uda honetarako Josepe zenolako aurre ikuspenak dauzkazue, orain ja egoera pixka tobera doala iruditzen duela, ez da? Bai, bueno, alde batetik, pues pozten naiz, claro, pasatzen hori dela eta hori. Baina bertzetik ez dakit, igual beldurra, batzutan, bueno, pues deskontrolatzen garelako, bueno, pum, eta ahazten zaigu, ze pasatu dugun, eta ez dakit, pues igual beldurra nola ere, kanpokoak etorriko dira, osea, bai Iruñekoa, adibidez, elurrekin, pues arazoak eduki dugu, no? Hainbeste jende hemen, pues ezin dugu dena, no? Eta beldurra hori, no? Ez dakit, autokarabanaekin ere, pues batzutan, baina, claro, jarraitu bergara eta, Bizkanaka, pausos. Bai. Eta, bueno, aipatu berri duzu, Josepe, kanpoko jendea, hona etortzen den kanpoko jendea. Azkenean, itxiera perimetralaren ondorioz, nabaritu zen Nafarroako jende gehiago etortzen zela normalean baino? Bai. Hori nabaritu zen, bai elurrekin, bueno, claro, elurra, adibidez, abenduan nola egin zuen elurra, eta Iruñekoak denak onak. Nola ezin zen atera bai Hueskara eta hori, onak, bai Erronkarira eta Saraitzura Eskuara eta onak, no? Horreagara, Ibañetara eta hori.
eta, bueno, nabaritu zen, arazoak, bai, arazoak, bueno, kotxekin eta hori. Baina, bueno, nik ere pentsatzen du, bueno, atera behar dira, no? Osea, claro, behar dira, no? Ulertzekoa. Bai. Eta horren arira, Josepe, suposatzen dut, herri guztietan bezala, auritzen ere, hemen bizi ez diren, baina hemen etxea daukaten pertsonak daudela. Pandemiaren ondorioz, nabaritu da, normalean, hainbeste etortzen ez ziren pertsona horiek gehiago etortzen hasi direla? Bai, hori bai, batzuk ja geratu dira gutxi, baina... Bizitzera hemen. Bizitzera, bazuten etxea. Eta beste batzuk etorri ziren, adibidez pasaren udan gehiago. Igual, bai, gehiago eta igual asteburua. Eta beste batzuk, bueno, hasi dira etxea konpontzen, nola, claro, pues etxea zarra, baina, claro, pues egoteko bai, baina bizitzeko ja hola zegoen, eta orain, bueno, konturatu dira, obrak egin behar dute, hori pixka bat, ongi egoteko, bai? Beraz, uste duzu pandemiaren ondorioz, jendea konturatu dela herriek daukaten baloreaz, gehiago baloratzen dituztela orain? Bueno, uste du baietz, baina igual hori momentuz izanen da. Momentu batean, nola ere, hau, ez dakit pandemia gogorra izan da, baina igual, 2 urte barru, igual ja ez gara oroitzen, no? Ez dakit, baina momentuz, bai. Ze, bueno, bai, denok, nik ere, bueno, hemen bizi naiz, baina, bueno, pentsatzen dut, nola, Iruñan, pisu batean sartu eta, bueno, bai, eta hemen, bueno, ere konfinamentua izan da, claro, baina, bueno, desberdina da, ateratzen bat zara, adibidez, atera, no, bueno, eta, bueno, ikusten duzu auzokidea eta gero baduzu baratzak eta... Oso desberdina da konfinamendua hiri batean edo hori da, bai, baduzu baratza, baduzu espazio, eta importantea da, no? Bueno, gaur egun distantzia eta hori mantentzeko, hemen erraxagoa gainera distantzia mantentzea, azkenean jende gutxiago egon da eta espazio handi batean. Bai. Espero dezagun, Josepe, naiz eta pandemiak kalte asko ekarri dituen, kasu honetan inflexio puntua izatea eta jendeak herriak benetan baloratzen hastea, ezta? Bueno, bai, hori gauza baikorra edo positiboa bai izanen da, eta hori ere espero dugu, nola pandemia bat, bueno, edo gauza txarren gatik ere gauza batzuk, hori da, onak. Hori da. Josepe, mila esker elkarrizketa hau eskaintzagatik eta zure lantokira gonbidatzeagatik. Benetako plazerra izan da eta oso ondo izan. Zuei ere, bai. Kaixo, zer moduz? Moisesen bila nabil. Bai, ni nahi. Zualtzara, kaixo. Zer moduz? Xaloa telebistatik gatoz, Moises. Oso ongi. Azaldu pixka batea nora ekarri gaituzun, ezta? Bueno, hau da Txikipolit jatetxea, eta atzean badaukagu landatxea. Eta hemen ni daramat jaia 35 urte. Zu bakarrik zaude edo? Eta emaztea 35 urte, bai. Hemen goazara zu, Moises? Bueno, nire aita hemen jaioa, ni Iruñan, baina ni ja oso gaztez hona etorri nintzen. Osea, hemen goazarela esan daiteke. Bai, hemen goa naiz, bai. Perfecto, ze iruditzen zaizu pasatzen bagara barrura eta erakusten badiazu. Oso ongi, venga, guazin ikusea. Elegantea, Moises, Txikipoli. Bai, baitu urte asko etxe hau, Oso zarra, baina badauka solera berezia, bai. Bai, esentzia badauka. Eta hemen jatetxea, ezta? Bai. Eseriko gara hemen, Moises? Oso ongi. Perfecto, Venga. Bueno, Moises, hemen Txikipolit jatetxearen barrualdean lasai-lasai eserita gaudelarik, galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Dena den, hasteko, esan behar dut Txikipolit jatetxea benetan polita dela, ikaragarrizko lekua daukazu hemen. Bai, oso atsegina eta hori, ikaragarrizkoa esentzia askorekin. Beraz, bueno, Moises, esan dizugun bezala, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan, kasu honetan auritzen, zenolako eragina izan duen, ezta?
Zuri galdera hauek ostalari baten perspektibatik egingo izkizut, txiki polite bai jatetxea, bai landaetxea izan da, ezta? Beraz, Moises, pandemiak txiki politen kasuan, bai jatetxean, bai landaetxean, zenolako eragina izan du? Bueno, izan da oso gogorra. Oso gogorra denentzat, azkenean, denak ni gutxi gora bera egon naiz ikusten eta 8 hilabete itxitak egon gera. Gutxi gora bera, bai jatetxea. Landatxeak bai irikitak, baina Nafarroa itxita zegoen, hasi que azkenean hori itxitak landatxea urte bat. Landatxea 8 hilabete, baina laguntzak izan ditugu. Baina ze laguntzak, egon naiz zenbatzen eta izan dire gutxi gora bera 570 euro hilabete bakoitzarako. Horrekin zer egiten dugu? Ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Horrekin egiten dugu, oraindu 130eko fakturak, behar dugu gehiago, azkenean, hemen badaukagu argia beti kamarak martxan. Zakarrontzi basurak, adibidez, egon gera ordaintzen, 8 hilabete landatzeko basurak hemengoak jatetxarenak baitare, eta ez digu inor barkamena ematen. Azkenean daude gasto asko, baina dago gauz bat, adibidez, gobernua esan zuen, badaukazute prestamo batzuk, prestamo iko, eta mundu guztia joan da laguntza hori bankura hartzea. 30.000 euro, 50.000 euro, baina ez dire konturatzen hori pasatzen direla 2 urte eta bueltatu behar da diru hori. Eta azkenean, hemendik 2 urtetara, egon behar gera 100 lanean, ez, jendea ja dago beldurrarekin, eta hor nik usten dut pixka bat problema haundia. Txiki polit jatetxea eta landatxearen kasuan prestamo horiek eskatu egin dituzue edo esan dizkiazun laguntzekin tiratzen joan zarete? Gu jarritu dugu gu daukagun diruarekin, baina azkenean jendeaz daki, ari gera ordaintzen jatetxearen gastoak, landa etxearen gastoak baitare, baina guk baitare baukagu semeak, bizileku bat, hor baitare daude gasto batzuk. Eta jamar dugu, baukagu ere argia, etxearen argia, telefonoak, internet, kotxearen segurua, azkenean badaude gasto asko ezin dela horrela jarraitu. Gero, bai, egon gara irikitak 4 hilabete, 130, horrekin zer egiten dugu? Akatzen duzu jendea lan egiteko, baina dena piztuta, azkenean hortik ez duzu ateratzen. Ostalaritzako langile bezala, Moises, psikologikoki prozesu hau nolakoa izan eta izaten ari da? Bueno, azkenean, emaztea eta biok hemen lanean gaude, gera inurriak bezala eta denbora ez dugu galtzen. Egon gera itxitak, azkenean etxea margotzen kanpotik, beti gaude gauzak egiten eta horregatik azkenean burua badaukazu leku batean, ez dakit nola zanten den, egiten alduzuena egiten ez da, edo hau egin ezin baduzue beste gauzak egiten, baina ni ikusten du jende hau benen Iruñan, jatetxeak itxitak, jende azkenean buruari bueltaka ematen hori oso horra da, azkenean problemaz psikologikoz atatzen dire. Lanean, jatetxean lanean ez bazaude beste gauza batean lanean egotea. Hemen herrietan beti badaukagu beste lan batzu. Herrietan beti dago zerbait egiteko. Baratza, egurra egin, beti gaude inurriak bezala, esaten dudan bezala. Hori da. Eta, Moises, esan diazuzuk 35 urte daramazula, txiki polite jatetxe eta landatxearekin. 35 urte horietan, egoera hau bezain gogorra izan den egoerarik egon alda? Ez, hori izan da oso gogorra, oso gogorra eta luzatu behar da. Azkenean ikusten da, bai irikitzen dugu, baina jendea beldurrarekin dago. Ez dire betetzen jatetxeak, 130, orain hemendik aurre uste dut utzi bat dikutela 150. Baina bai, dago Nafarroko gobernua esaten du, erosten baduzu CO2-eko makina hori 100koak hartzen aldituzu. Baina idatzi behar duzu denen izena eta bizenak eta telefonoa. Kasurik egotekotan jakiteko. Baina hori da egiten ez da mundu guztian, bakarrik Nafarroan. Eta gero, jatetxeak. Jatetxeak gugera nola zeten da, los culpables, nola zeten da. Errudunak. Gugera errudunak, jatetxeak. Horri buruz galdetu behar nizun, Moises. Ze uste duzu horri buruz azkenean, ostalari asko kexatu egiten dira, ostalaritzak jasaten ari duen nolabaiteko kriminalizazio horri buruz eta gehiagizko erru horri buruz. Uste duzu erru hori, botatzen ari zaion errua gehiagizkoa dela?
Ez, mundu guztia badaki pandemia kontagioak dire familietan, etxeetan, jatetxetan zenbat atera dire, zenbat positibo. Hori ez dago kontrol bat. Adibidez, bai, terrazak, irikita daude. 3 alde itxitak, alde batean irikitak. Hemen ikusi zenbat leio ditugu jatetxe honetan. Asko, bai. Irikitzen ditugu leioak, eta virusa ez dago, etortzen da pneumonia. Jende hitzen da pneumoniaz, baina virusa, eske leku hauetan, utzi behar zuten irikitzea. Bai. Eta zera Moises, aipatu dituzu lehen 500 eta 360, ez da naiz okertzen euroko laguntzak hilabeten, ezta? Laguntza horiek Nafar gobernuaren partetik jasotakoak dira? Bai, laguntza hori Nafarroko gobernua eman digu hori 570. Bai. Baina hori da txibit esaten zuen ayuda a la alemana. Bai. Hori da katxondeo bat. Zu joaten balen batzera iparraldera eta Frantziara, ikusten duzu Parisen ez dela egon ez da greba bat ere ez. Frantzia guztia egon da isilita. Zergatik? Konforme daudelako laguntzekin. Ba laguntza, izugarrizko laguntzak izan dituzte. Bai. Baina hemen, hemen gera europeos impuestoak ordaintzeko. Baina gero laguntzak izateko Afrika. Bai. Dirudi. Osea, Kasu honetan, Moises, Nafar gobernuaren laguntzak aipatu dituzu. Auritzeko udalaren partetik laguntzari jaso aldozue edo nolakoa izan da? ez, udalatxarekin egon ginen hitz egiten, pixka bat hori zakar impuestoak kentzeko, gutxienez hori jatetxarena eta landatxeko impuesto horiek, baina udaletxea esan zuen, ez. Eta, klaro, hori ze laguntza izan dugu, batez. Azkenean, hemen udaletxea ez digu ez da ezer laguntzen. Bueno, bakoitzak egiten du alduena, gu lasaitu genuen hori lortzea, baina horrela gitu gera. Ordaintzen tasa guztiak, impuesto guztiak. Bestalde, Moises, Auritz erromesen pasalekua da, suposatzen dut pandemiarik gabeko garaietan, erromesen presentzia nabaritu egiten dela eta zuen bezerotzaren portzentai handia osatzen dutela. Pandemia hasita, erromesen ibilbidea eten egin zen, asko nabaritu egin duzu erromesen falta Auritzen? Bai, daramagu ja, urte eta piko, urte eta erdi ja. Erromesen jendea, ez da gertzen. Gaur, hobenean, gaur dire 8. Baina normalean ziren egun hauetan ja 60, 80 udaren hasieran eta nabaritu egunero. Eta egunero baditugu. Erromesak hemen lo egiten, baina egunero orain arte. Osea, orain arte esan nahi dut, itxitak egon gera eta ez dago ez da bat. Eta zera Moises, erromesei buruz ari gara, erromesak esan dugun bezala pandemiaren ondorioz ezin izan dira etorri. Leku askotan esaten dute itxiera perimetrala dela eta bertako kasu honetan Nafarroako jendea Nafarroan zehar mugitu dela. Auritzen kasuan nabaritu egin duzue Nafarroako jende gehiago, normalean baino jende gehiago etorri dela? Ez, Nafarra itxita egon da, ez da etorri kanpotatik inor, dena itxita, eta bai Iruñatik etorri ziren 2 bikote, baina hori izan da bakarra. Bestea, egon da dena itxita, azkenean horrekin ezin gera bizi. Gu asko bizitzen gera erromes jendearekin, asko egotortzen dira bazkaltzea, faltzea eta lo egitea, eta gero asteburutan, Nafarroko jendearekin edo kanpotarrak baita ere. Baina azkenean, landatzea urte batean, deus ez dena itxita. Zure kasu orokorrari buruz, txiki politi buruz galdetzen ari ziut, Moises, baina Auritzen dauden gainontzeko negozioetan eta inguruko negozioetan egoera berdina alda? Egoera berdina. Batzuk oraindik txarrago. Adibidez, hemen bertan, hemen ondoan, badago kanpina, Auzberrin, eta hor, baditu ez dakit 8 edo 10 langile. Eta hori mantendu behar dute. Ez dituzte bota, ertegitea, eta azkenean, hori oso gogorra da. Ni azkenean, emaztea eta ni, eta lasaiago, eta badago esaten den bezala, egoera hobeto batean, baina... Alde nenean jasangarria. Baina azkenean badaude jendea oso gaizki pasatzen ari direla, oso eluzaien baita ere, langileak duena, azkenean hori... Mantendu behar dira. Mantendu behar da, eta laguntzak ez dira inbeste. Dena den Moises, aipatu duzun bezala, erromesak etortzen hasi dira, itxiera perimetrala bukatu eginda, eta ematen du nolabait ere turismoa berriz ere etortzen hasiko dela. Zenolako aurre ikuspen egiten duzue txiki politetik udarekiko?
Bueno, udan jendea mugituko da. Azkenan ere, Aste Santuan itxita egon gera. Joan den urtean baita ere Aste Santuan. Oso horra da, zatea, Aste Santuan azkenan izaten duzu arranke bat ezela, ez? Bultzada hori. Bultzada bat. Baina, adibidez, Iruñan San Fermineak ez dira egon behar. Hori nabaritzen da hemen. Jende gehiago etortzen da bazkaltzen. Azkenean, izan behar dugu, ni pensatzen dut, uda on bat, aprobetxatu behar dugu. Hori da. Eta, aurreratako gera, ez? Hori da. Azkenean, badakigu zulo bat bain badago, salto egin, eta tira aurrera, ez? Eta inurriak bezala. Bai, inurriak bezala, pin, azkenean lortzen dugu aurreratzea. Gainera zu, hemen 35 urtera manda esperientzia daukazu akizunek nola funtzionatzen duen, eta gainera gogotsu zaude hori dela garrantzitsuena, ezta? Izan behar zera positibo, beti gogoekin eta horrela. Beti aurreratatzen da. Moises, mila esker, ikaragarrizko plazerra izan da zurekin hitz egitea, eta benetan txiki politen izena merezia dela ikaragarrizko lekua daukazuelako hemen. Claro, baitz. Gora txiki polit eta gora auritz. Hori da, mila esker Moises, eta oso ondo izan, plazer bat. Vale, oso ongi. Vale. Kaixo, egunon? Egunon. Alejandro Zuzala? Bai. Kaixo, Pablo Guillen, Xaloa Telebistakoa. Ni aekako ikaslea. Aekako ikaslea, ez irakaslea. Ez irakaslea, ikaslea. Auritzekoa zara zu, Alejandro? Bai, egun paregabea tokatu zaigu. Suerte izan dugu. Zure herrian, bai. Ze, nengoa izan da, guazen bueltatxo bat ematera, eta... Bale, oso ondo. Eta hitz egiten dugu pixkat, musukoak enduko dugu, nahi baduzu, distantzia mantenduta. Bale, hola ondo ulertzeko elkarri, ez da? Bai. Hasi baino lehen, Alejandro, galdera bat egin nahi dizut, aekari buruz hitz egiten hasi baino lehen. Zer dira herrian zehar daukazuen errekatxo horiek? Errekatxo horiek? Bai, kontatu pixkat, kuriosoa iruditu zait. Guazen hemendik kotxeak pasatzeko. Auritzen gertatu ziren zute handiak. Zu begiratu eta zabaietan belarra gordetzen zen. Belarra zekoa. Orduan, zutea hasten bazen, orduan herri osoa erretzen zen. Orduan, ura izateko, egin zuten kanal hori. Eta urte asko dara horrek, ezta? Erreka bat desbiatu zuten, eta... Erreka desbiatu behar izan zuten hori jartzeko, ezta? Eta jarri zuten hori. Bai. Eta oso polita da eta gelditu da. Bai. Hori da, orain bai, Alejandro, hori azaldu idazula, aekari buruz galdetuko dizut pixka bat, ez da? Zenbat denbora dara mazuzuk aekan euskara ikasten, a ber? Lotza ematen dite pixka bat ezatea, Pues behar bada 30 urte. 30 urte, desente orduan, bai. Pelma bat da, esperientzia daukazu euskararekin orduan, ez da? Bai. Eta aeka ze auritzen dago aekaren egoitza edo? Ez, Garraldan. Garraldan. Hemendik 7 kilometrotara. Eta zenbat denbora darama aekak hemen inguruan, Alejandro? Pues ziur ez dakit, baina gutxi gora bera, 30 urte darama. Zuk estreinatu zenuen aeka hasi eta zu aekarekin hasi zinen, ezta? Bai, egia. Eta Alejandro, euskararen egoera auritzen eta inguruetan ze nolakoa? Jendeak hitz egiten du euskara, entzun egiten da edo? Bueno, pues errekuperatzen ari da, Ja gazte guztiak badakite. Hemen zonalde hontan bakarrik funtzionatzen du D eredua. Beraz, bertan ikusi dudan eskola, plazaren ondoan euskarazko D ereduko eskola. Eta Garraldako konzentrazioa ere. Orduan, ez dakit ze adinarekin bukatzen dute Garraldan, baina 15 urte edo 16 urtekin denak dakite euskara. Guazen honantz pixka, frontoia da. Bi frontoi dauzkazu hemen, ez da, Alejandro? Barruan dagoena handia eta kalekoa. Zeba daude hainbeste frontoi? Hemen pilotari onak daude edo ze, Alejandro? Bai, izan dira oso onak. Adibidez, eskuz oso ospetsua izan zen Justo Dufour. Horrein dela, ez dakizen bat denbora hil zen.
Eta gero, adibidez, Palas, historiaren oberena izan da Manolo Iturri. Auritzekoa. Auritzekoa. Ulertzen dut orain zergatik daukazuen bi frontoi, ez da? Bai. Haien Eta omenean. gero, omenaldi egiteko egin genuen monumento txiki hori. Bai. Haiei pilotari hori omenaldia egiteko, ez da? Bai. Da, bueno, pixka bat aekara bueltatuz, Alejandro. Galdetu nahi dizut, pues, bueno, zuko 30 urte eraman da aekan, suposatu dut, bueno, ikusi duzula prozedura guztia, baino pandemiari buruz hitz egin nahi dut zehazki. Zen modutan eragin dio pandemiak aekari? Aekan ikasteko moduari, irakasteko moduari, nolakoa izan da esperientzia hori? Ni adibidez, bajan egon naiz, Orduan denboraldi luzea ez naiz joan klasetara. Bueno, osasuna arazoak izan ditut eta utzi nuen. Baina aekan, adibidez, gu astean behin klase bat daukagu, 3 orduz, egune 3 orduz. Eta gero, telematikoki egiten dugu lanak eta... Hori telematikoki betidanik edo pandemiaren ondorioz? Bueno, pues badaramagu 3 urte telematikoki lan egiten. 3 urte, osea, pandemia hasi baina lehenago, bai. Zu teknologiekin, telematikoekitan nola moldatzen zara, Alejandro? Gaizki konpontzen nahi, baina laguntzen didate, eta, bueno, ikasi dut bizka. Arazorik gabe orduan laguntzarekin, ez da? Bai. Eta zera, bueno, Alejandro, suposatzen dut, aekak beti barnetegiak eta horrelakoak egiten ditu, pandemiaren ondorio suposatzen dut barnetegi horiek bertan geratu direla, ez da? Uste du bat, ni barnetegitara ez naiz joaten, ez, baina... Aurten egingo dute, uste dute. Egingo dute? Bai. Rekuperatzen ari denez pixka bat egoera eta ez da. Bai. Eta, bueno, horretaz gain, Alejandro, galdetu nahi dizut, entzunda daukat, hemen auritzen eta inguruko herrietan ekimen bat abian jarri duzuela, mintzakide. Bai. Ekimen hori beste tokitan ere funtzionatzen du, Baina aurten hasi gara horrekin. Orduan, gu adibidez, astean behin, geldatzen gara herri batean, eta ateraldi bat egiten dugu menditik, edo eguraldi ona egiten baldin badu, menditik. Estela poteak hartzera aterpean, ez da? Eta eguraldi txarra egiten baldin badu, aekara joaten gara. Eta noiztik daramazue mintzakide ekimen horrekin hemen? Urte hau. Eta beraz, xedea ze da, Euskaldunen jendea batzea eta zuen artean euskaraz hitz egitea, ezta? Bai, adibidez, badaude 2 pertsona, adibidez, badakite euskeraz eta gurekin joaten dira, eta gaizki egiten baldin badugu, zuzentzen digute. Bai, eta mintzakide talde ekimen horretan, adin guztietako jendea dago, edo nolakoa da? Baina, ez dakitzen bat talde daude, adibidez nire taldean, jende veteranoak gara, bai. Eta besteak, gazteagoak. Eta gustora, ez da? Oso gustora, bai. Eta horren, pixka bat, atzerantz joan da, Alejandro, kontatu pixka batean, duela 30 urte hasi zinen euskararekin, zerk bultzatu zintuen euskara ikasi nahi izatera, eta? Bueno, nire etxean, adibidez, nire aita ez zekien euskara, baina ni ia ez nuen ezagutu, ez nuen ezagutu oso gaztea hil zelako. Ama, pixka bat bai, amatxi bazekien. Amatxi luzaidarra zen eta Horreagan bizi zen. Nire ama Horreagakoa da. Orduan, etxean ez genekien, baina nire harremanak euskararekin, ni euskara oso hurbil sentitu dut betidanik. Eta orduan, gustatzen zait eta azkenean erabaki zenuen, ez da? Ikastea. Bai. Eta disfrutatu duzu prozesu gogorra izan zen hasieran euskararekin hastea, eta esaten dute euskara ikastea, ez dakitenentzat zaila dela, ez da? Bai, baina gustora joaten naiz, Eta orain adibidez, ja jubilatuta, denbora badaukazu orain, ez da? Badaukat denbora, eta gainera batzoaz klasera, eta, erlazionatzen duzu beste personekin, eta oso gustora. Eta noizean behin,
afari bat egiten duzu, eta, bueno... Eta bikoitz disfrutatzen duzu afarian, ez da? Oso gustora, bai. Eta, bueno, aekako jendearekin, mintzakideko jendearekin eta bar, hitz egiteaz gain, zuk etxean, familiarekin eta euskaraz egiten duzu, edo? Bueno, aitortu behar dute, herriko andereñoan nire emaztea da. Euskaraz gainera, eta? Euskaraz gainera, berarekin euskaraz, ordua. Baina berarekin euskaraz erderaz egiten dugu. Ez du pazientziaren irekin, eta seme alabarekin, bai, pues gehiago. Euskaraz egiten dugu. Delitoa dauka, emaztearekin euskaraz ez hitz egitea. Baina bere errua da, Bere errua, bueno, bai, esate duzu pazientziarik ez daukala, ez da? Baina pazientziari zerratik, zu perfecto hitz egiten dezu euskara, Alejandro. Baina esaten du, nik eskolan, pues, egun osoa, umeekin, euskara ikasten, eta gero, zer, etxean berriro ere bai, pues ez. Baina, bueno, berarekin hitz egiten ez baduzu ere, zu jarraitu behar duzu, Alejandro, aekako jendearekin eta alduzun jende guztiarekin euskaraz hitz egiten, ez da? Euskaraz sustatu eta gogortzeko. Eta gogortzeko hori da. Alejandro, mila esker, elkarrizketa eskaintzagatik, zure herriragun bidatzeagatik eta zure euskara ikasketa esperientziaren berri emateagatik. Placer bat izan da. Oso ondo izan, Alejandro. Aio! Eskerrik asko. Bukatu da gure egitekoa auritzen. Eta honekin batera, agur esaten diogu herriz herri bizi izandako esperientzia paregabe honi. Beti esaten dugun bezala, ikaragarrizko plazerra izan da Nafarroako herri desberdinak, baina batez ere bertako jendea eta haien historioa ezagutzea. Eta bide batez, eskerrak eman nahi dizkiot Mikel Barberiari, nirekin abentura honetan zehar egon den kameralariari. Zugabe, lan hau ez litzateke posibilizango. Eta zuei, ikusleoi, beti bezala, besarka handia bidaltzen dizuegu eta laizter ikusiko dugu elkar. Jaio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.